pasatzen dira eta oindala zenbat izango da, 15 urte holan gutxi bera bera azkenengo txapelketa Bardeetako desertuan egin zan eta Freddy Paiak irabazi omen zuen. Hortik aurrera bertsolaritzaren deklibea etorri zen. Bertsolaritzaren dekadentzia. Paiak bukatu zuen taberna undergroundetan, arrabalerotan, Freddy ostera espektakuloan, ezen nahiko espek ese Bardeetako desertuak, etxe zurian aurrean kriston kontzertuak, DJ Freddy, Londonen, eta zu, Andoni, jentea zukin astu egin da. Bueno, venga, eman publikoak bizkarra, lehen aspaldian txapelduna izan zan Andoni Ebainari. Eskerrik asko, traidores. Segima, Ebaina. Garai batean plazarik plaza oilar gisara ageri, jendeak ala eskatu eta segi, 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 segi. Zoritxarrean ibilpidea etzen izango luzegi, orain kaixorik inortxok ere ez dit luzatuko neri. Alper alperrik egin alnuen horrein beste zurik eri. Larai, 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 horrein beste zurik eri. Traidorek txaloak ere ez dituzte botatzen, eh? Mesedez, koherenteak izan, momentu dramatiko oso zailean, gatxean gaboz, ignoratu, mesedez, bere ahotsa, ez bakarrik bere presentzia. Bakardadean bakar bakarrik, bakartuta nago hemen. Aipamenikan ere ez daukat, zer Kristo diot aipamen. Ni pasatzean inortxok ere ez du ikusiko hemen. Toalatxo bat geatu zitzaidan nere deitura ta izen. Ta zoritxarrez egun batean toailare galdu nuen. Larai, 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 toailare galdu nuen. Baina zergatik hasi behar det nere aitzakien bila. Bizitza ez da dioten bezain goxo eta boro bila. Jendeak kolpez isten baitizu bihotzeko maratila. Euskal izate serio honek naukalendik erdi ila. Proba dezadan funtzionatzen dun kubanoen segidila. Engainatu egin ditut errepikapenaren truk, bakarrikan nago baina orain dikan naize gaina. Jendeak ze ahola, naizta ipini hola,
bizkarra ematia, beraien zakaltia, jode galduko dutena, berso historian dena, garaitan izan zinena, deitura eta izena, ta esoilik toalia, daukadan abantaila, lehenago izan nintzana, orain izateko plana, Frediri jarritan lana, jendea tantzan jartzea, aprobatu dun trantzea, koño orko txistua, ez algendun estua, propio egin aldu, ez da asko zabaldu, jendearen txistu hotza, ez ditukitzen bihotza, ez txistu eta ez ezer, ez iskina eta ez bazter, hori ez da iritsi, zeukan volumen gutxi, ze txistu makarroia, brundaukazu zasoia, txistu ondo jotzeko, personaren antzeko, bate begiratu duta, aizumek hauen kalkuta, ale begiratu zazu ara, lanean ari baigara. Baina hor da begira, begi ondi bat tira, buelta eman ez duna, gauzari prezisuna, ona beira kamara, ta ara, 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 ez dezu eman buelta, legea hau da eta, eman zazu buelta zuke, ez dezu hainbat ditute, aizu kamara tuntuna, bueno, etzan esan nahi nuna, kamaraz ari nintzan, neska tuntun ez izan, ez paizan zugatikan, ez tentzure faltikan, baina bukatu dezadan, eta lendik hainbeste lan egin degun olan aire. Aizu, aire, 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 kamara aruntz begira, aurre lortu degutira, hasi gaitezen txaloka, esku bat bestea kontra, ederki hola, hola, segi, segi, luze, luze, primeran ari zerate, kanterik ez tegu bate, esan eta agindu, eganak aurre egindu, berta eman da jarri, ez da pasatzen sarri, bueno bukatu dezaguta zuen laguntza lagu, gaurre bukatu egu, bare guren batatu, bila esker den hori, jolaz txobatzen hori.